orduan, Jakobak prestatu eta Antionek ilustratu duen landareak lantzen liburuaren aurkezpena egingo den. Eta utziko iazue aurkezpen txiki bat iten behar protagonistei izena eman aurretik. Dauneko altzaporru liburuan esan bezala, nik beti eta alatxe izan dion, eta igual konparatzeko gustatzen baino. Nentzako, Jakobak ondo saltzamendik, Euskalduno mesiasa da. Bera, bai lurrai eta bai zeruai behira bizi da gure egunerokotasuna hobetzeko. Eta gainera, usuriko profeta, nik deitzen jo baten usuriko profeta, dazkak Kristo milaka eta milaka jarraitzaile. Eta jarraitzaile horiek debozio handiz irakurtzen dituzten bere liburuak. Eta ziur nago dagoeneko lesan duen bezala, azkeneko liburu haurek barroskila bezala saltzen nahi dela eta salduko dela zer esanik ez Durangoko azokan. Jakoba lurra bali bada, nik esango nuke Antion ilargia dela. Satelite xifra. Eta, baina bere espazioetikak lurrien gertatzen den horren irudikapen zoragarri egiten da. Bere orbitara ekartzen gaitu eta bere arte zaplastikoak izango denuke. Zaplastiko gertatzen ditulako bere arteakin. Orduan, iruditzen zait bilen artean, batek jia bilan, Kriston erakartu indarra egiten dutela elkarrekin. Bai bilen artean, horretik emaitza zoragarriak egiten dira, eta baita ere beste guztik behailena erakartzeko. Eta horretik, noa bezala, behaiek bertakoak dielako, ekologikoak dielako, eta batez ere herri honentzako, ongarri dinamentzako, noauak nahi izan du baita ere kultural diontan, behaiek ere aurkeztu ezatela hoxera, nire partitik. Liburua dakigu, eta liburu honen sorrera dator pixka azkeneko urteetan nahi gertatzen nahi zaizkenakin, batez ere irratiko programan jendiakin harremanetan sartziakin, eta gian bidez idaztetenakin, eta jendiak ditu galdera, ardazka zalantzak, eta nik kontatu naiz, gauza bat, bere ustez oso importantia dena, jendiak ez dituna gauzak apuntatzen. Gauza bat, baina jendiak gure buruak ipinatzen ez da. Gure burua gaur egun dago, zema gauzatatzen. Ni batzen ez ari ez gure honak, ez ez martxuko irmoran sartu behar eta bat dipularen gero. Momentu bakoitzako egotekia burutzen. Zer gertatzen burun oiz eskalatzen. Ez ekan gu bezala kotxean markak eta roman markak eta beste gizero eta markizan. Berentzako garrantzitsua zian gauzak zian justu buruz eskenak. Guk hainbeste gauza dazkau azkenean esateko hau, esa era hau. Bilako aztaka. Ni obsesionatuta nago izugarrezko jakintza galtzen ari gara, orduan esaerak, handiak zerritunak, edo apatian, edo santu bat, edo fetxa bat edo hilabete bat, edo produktu bat ikusten dena, duko dut ez dakit nola, ez dakit nun, edo presioa hori izan deno, sagarra hori izan dueteko, batetik hori. Eta bigarrena da, etorkizuneko galtzen nahi dena. Eta da, batez ere, lan hauetan egiten jendia, ez du da, nire askotan egiten, Kriston tomak egiten dut, bai? Zer bai, esan, zer klas esan, ez dakit. Eta aprendize badaka, klase jakin bada. Ego, nori zulantatu zen, ze fetxatan bandatu zen, ez dakit, badiatzia, eta hori anasiera, ez dira ikasteko ez da. Hau da, ikasteko eta hobetzeko eta jarraipen bat mantenduz bat. Erabaki egokik hartzeko etorkizunean, ze klase jarri noiz, nola lan egin eta bat,
saiotan zertzeon, ze simondera egin duen, ze ikerti izan. Eta hori da lan tresna da. Eta hori batetik anekin tamaina egokiko izatea, ez da beste dugura izan da. Ezik eta poltsa batian, tarteka honi batian, o batzan tresna dauden tokin txoko batian egiteko gauza da, gortsua eman bertzun, eskuta, gogoa eman bertzun ikuitzeko, eta ez, plastifikatuta, eta gero niretzako oso importantia izan da baina ere, argazkirik entzun dira. Argazkirik entzun dira, askotan argazkiakin, argazkiakin jantzi ditugu gauzak, ez da? Oaintana argazkia dala iruditzu zaigulako, ez da? Baina, lan bat adierazin behar dugunean, ekintza bat, gauzak nola egin adierazin dugunean, argazki batek baita ere despiste asko sortu ezak. Gauza bati argazki adierazin dugu, baina igual fikatzen dira atzien zerrakan, fondo banerakoa da. Eta orduan, pentsatu duen asko zegokigoa izango zan da argazki puntu. Zertik argazkikin, azkenean, gauzak asko hobeto adierazten dira. Zer nahi dugu indartu? Ua, jarratxu izan. Orduan, marrazkiak ematen du aukera hori gauzak, adibidez, otsailean egin txertua, ez da. Bueno, txertua lau marrazkikin oso garroia ez dugu. Eta aldi izan proposamen txukun bat egiten dela. Halako irratiako agot bat gorputza hartu zuen eta niregan etorri zen. Eta esan ziren, bueno, hauta, onitxo hartzen. Bialdetatik, alde horretik harreman bat, baten hasiera zalako, eta ni behintzat, belarriz asko makien. Iba ikusi hartu non, baina beha ikusi nuen, beha kabreatzen. Asuntua da, agendareko lehendabizi komitien parte hartuko alde nik hau proposatu zuen ikuspegitik jarri marrazketan hartu nire badako bertsoaretza usaiak beha puntua jarrita nik bere jarritasunean hori erantzun beharra esan dula hau da dira. Nik txitei egin ez dara garatzen. Nik abetu nire zenekaren horrenak aiotako lehorrian, galipotian, eta biodorozia puerta eta izatekotan itxaso zabe, baina batza laterian dira, zuparile bai. Hortuko horrela, eta esan ditu bai. Zoraz, orduan, pixanak duzionetan, asuntoa da, proiektua jarri, komikian egin genuen altzaporro, diseinatu genuen uste, bere preocupazioa zen, marrazkilariak estu eta moa eta larritzea gu gabezte ematen genuen dira, nire ustez. Behar dut baino lanearra genuen. Ato zirekin argaztik eskartzearekin, marrazkikin, nik aldetena egin dut. Baina kupidei gabe horre eman. Ni proposta egin du eskiet eta baleko edera baleko eta bestieteko. Eta marrazki aldetik ere, niretzat jakin minea edo bintzat betetzeko erasotzeko importantzia zan ez da. Behar esatu bezala, marrazki bat daude interpretazioa dira eta nik bere ikuspegitik gara fitxei. Baina beste hau oso teknikoa dira. Txertaketa bat nola egin. Baina nik ere zineta asmatu txertaketa Siberia egiten nango dugu alako dala, edo Ameriketan egiten hoi, konkretuki, eta begira da, eta nondik ebaki behar da, eta gero nola lontu behar da, eta gero goitik, betik, ez karia ematikoan noan eman behar da, ez da kantida, edo. Ez da, visualizatu behar dituzu gauzak teknikoak, marrazki, txukun batekin eta egiazko marrazkiak. Eta behar ere, nola egin ez da, eske hau sekula esaten ez deko lagotzen, bialira mostra bat, eta dikzuten marrazkiak, eta behar ez da, txukun, eta beste horretan marrazkietan bia libre eman. Eta ordu nahi bidez. Ile bere bakoetan marrazki bat. Eta ile honetan gertatzen dana edo, labur ditzen dezerik marrazki horretan. Eta proposatu nien bera,
nik urte oso ikusten hortzala garratzela. Azten gaitu, urdin gris horietan kolorekio urtanegian, urdin egizionaka berdetzen juteketa, udaberren berdia itotzen. Apain behitzen ikuru guztiak. Postuak ere laguntzen dutela, pixkanaka berde hori joitzen da, eguzkiaren indarrez. Kolore gama guztia ere oso kolore beroak egin, eta hori gorri aldera jotzen dut. Eneko gorri iregia pasata, hori jo batera egan duen, eta betene egin gertziziaren jotzen dela gara. Ezin ditu dikitu. Eta ospatzea da. Gorri marroi dutzen da, gorrizka, udazken usaila hartzen du, eta gero berriz ere, juten da hori, marroi dutzen, urditzen, grisa, eta hori, zirkulo guztia osatzen da, berriz ere hasteko horreko udaberriekin izatea. Eta batez ere, batzutan, negu kolanak egitizu, udaberri hortan pentsatuz, ordu nateako dira lanak. Baina guai, eta lurra, eta behar egiten. Eta gero, Kristo narroan nantziak. Basazetara ikuaren, zabaltzenak pazientzia. Nik ere behar gilera, hau, hemen dikurtu batzuta oso horren izango, baina entzitza. Eta hori, bituen arteko harreman izan da, konplizidade bat. Behar propuesta, ematen du agenda bat dala, baina informazio bila dakatzen. Esplikatzen dut gauza asko, oso praktikoa dena. Eta nik nahi zoto hilabeteetan marrazki botoloetan girotzen hori. Eta igual, komposizio batean azaltzen da, aizkorra bat, zesan nahi du. Egurra, ordo nahi behar dela, egurra eman, ez behar bat ere, ez zoitzen bai. Eta ordo edo, ere egin da, edo, zibarrak azkin du behar dira da. Ez politika bakarri, toki dut dira bai. Eta, halaxe, orduan, komposizio horiek eginez, izuaren egiten ez. Eta urte osoaren ziklo horiek egiten. Nik reimitigatzen, ez idazteko arren, zuek atrebetzeko garraztea horren egiten duzuna. Bakotza oso simple, eskema bat egin, bildurren kendu. Ratona hori esantu bai maestro. Beste bat, gehatuko da, pobre. Egin marrazki bat. Eta nolako, arrastaiua nolakoa, 6 hortzeko, ez amala hortzeko, eratzeratik, frantzitik eta marrazki. Eskema bat egin berkezta, eta bilatu behar ez da. Orduan, esan nahi dut dara, liburuan honek lurri osatutako, geota auditego egingo dara, bestiaren aportatzea egin. Eta bete... Baitare, txaiatu behar, etorkizuneako gauza berrik, nire ustez garrantzitsuk izan daizken gauzak inadokitzen, eta aurre hartu eta emendikan jarri, eta aurre hartu. Bueno, urte bezetaz, itziten aztegean egutegian urtiaz itzite dugu, ez landaren urtiaz. Landaren urtiaz itzeiko genuke, seguruna, asilioteginak genuke egutegia iregian. Momentu importantena urren urtean. Baina laboriak egiten asiliotu egunak guztakoak, eta barra. Baina, bueno, otuta gaude egutegi, zautzen dugun egutegia dut, baina mi txaiatu naiz, sasoian kontzeptu hori edo garaian kontzeptu iranak egitekotan pixka bat egin nola izan, lehortzen, ez da? Lehenengo eta sarreran, esplikatzen dut, urte sasoia, ez da? Berria, ugara, solstizikloa nola pasatzen lan batetik bestera. Eta gero, sasoia ez egitetenean beti garrantzitsuna dareatzeko landariak nola ikusten duten urtia eta nola ikusten duten aldaketa, ez da? Zer guk gure burutak hau urtarrila dator, eta iruditzeko urtarrila guztian bat, ez da? Urtarrilan, egua, urtarrilan batetikan hogeita marrena, hogeita horreka, berroita bost minutu duzetzen da eguna.
Hori nazariatzeko da izugarri. Urtarrilan negua, iritzileku berdina da, batian egon, oita mekanean. Izugarrezko batian. Orduan, azken naiz, esan dituena, sarreran lehenengo urtaroakin, aldaketak, segunan luzetzetik mozuntzea eta nola pasatzen dian, hemen dago seguruna, liburuko marrazki potentenetako bat, gauza asko biltzen dituna, eta behar ez esan baino, noiz bat jaten izan dut, bere marrazkik ere irakurri dira. Ez dira apaindar misoli bat, baizik eta dira eskola bat, ez dara gauza ikasteko, eta zenbat gauza batean zantzen dira. Bueno, hortikan abituta, lehenengo gauza jarrietena, Euskal Herriko dara arrokin batiko bat. Inun ez da oindik, eta hemen ere egin esan gomen duke oso argi. Zertikan, jendia banderuztiatikan nahi da bandezka, ez da? Eta hori baldetzea izan duan, tomatiako ez ere egin dut. Nun erantzun ezen bertologi, nun biziko ira tomatio dut. Porque, ez da berdina, zarautzen, landarean ikuspiritik paradisua, itxasua, Karibeko beru egizten da, hotza ez da ekartzen, o, mendila pasa, eta hastia sortu. O zer esan dikez, baina maiztegia, o Gasteiza, o Tutera, edo Pirineo. Orduan, nire planteamentoa da Euskal Herria 6 zonatan banatu behar dugula, eta hasiren garaia hitziten zonaka. Zona broki bat. Eta hau, nik uste, pixkanaka, ensaioak neurtuz eta jende egitekin probak eta bilduz, urte batzutan, gai izango behala, esateko, zu webgune batian sartu zure herrian izena, eta esango duzu, esaten nahi gara, tomatia, adibidez, itxasaldian, otxanelian goran ingerrala, ez dakit, zezonatan bizizean ez, egiteko zu martxoko dugora. Eta egiteko azpere federatuko, edo pila azpere federatuko. Hori da, ontan nahi lan jendia, nola batia pixka bat, ikuspegi jorekin lanian azteko. Gero jarriet egutegi bat, eta egutegi jontan, garbi ikusten dira, idarrian bi mugimentun ziklikoa. Bi zikloak idarrian. Bat da, dut ikusten dut handitzen da txikitzen, eta bestian da, baitare ikusten duguna biota gorago, edo biota gehiago. Batzutan handik ateatzen, tak sartu, eta beste batzutan izu asko gehiago. Hor ere beste zikloa. Bi zikloak, nola solapatzen dian hilabete bakoitzen. Eta negun behiratzen bat dira zuen, hilila berdinanean, parien ikuazti oso parian, baina ziklo bi eguneko aldia dute. Handitzia eta txikitzia, hogeita behatzi eguneko aldia du, gaur elargi betia da lehidez, ezta? Gaurko elargi betetik, urrongo elargi betea, hogeita behatzi eguneko daude. Oain, ilgora eta hilberako zikloan, hogeita zazpi eguneko. Orduan zer gertatzea batetik bestean, bi eguneko despazio horrekin, 6 hilabetetan justu kontra jartzen dira. Orduan, negun parian ikuazti bezala, udara-udaran erabat kontra. Orduan, hori pixka bat visualizatzeko, urrengo horrein ja esplikatzen dira bi zikloak, bat da ilgora hilbera, eta bestea da hilberri hilzarra. Hilzarra hemen ikokesteo esautzen esaera, baina naparruan eta mantendu da baina ikerri batzutan. Hilzarra eta hiliondokoa esatu. Hilberri betian ondorengoa. Edo hilzarra, hilberri, hilarbide ikusten ez deunetikan, betera ikuanian hilberritzen nahi da bezala, zarra da, eta txikitzen. Eta lau urtaroetako zikluoi, hemen ikusten zuen, antioneko sonde esplikatu du noi, ikustea, argi eta garbi, lau aro dauden, lau koloriekin, eta baina honek garrantzia ematen dut, lehen esan duzena, hilabete bakoitzak. Hilabete batian ikeragarrizko aldaketa dago landarien ikusten. Bai temperaturan gora beratan, eta bai argi kopuruan. Lehen esatu dut, ordu bete, edo ordu lauden luzetu, edo moztu lehen behar dina, hilabete batian izan. Eta hori, landariak erabatek hartzen joanian,
oso importantia dira, klaro. Adibidez, guk ezagutzen dugu landare asko eta asko, udaberrin handitu egiten dira, hartua, arrona, kalabaza, eta ekaina iristen denean, San Juanen iristen denean, egunen luzenak datoztenean, bapatian, una moztutzen azten. Orduan, karo, beha jabetzea, laizter negua datorrela. Eta orduan, salto emateue, klak, eta lori emateue. Lori emateue, bakilako bio hortik, frutu etorriko da, eta frutu horrekin, hazik horriatuko jala, urrengo urteko landaria sortzeko. Orduan, klako ikertatzen da, hain guztu aldaketa biolako, argi kopurua. Beste landare batek erabakiko goi, alderatziz, argi kopurua astean. Adibidez, eguarritan dakau egunik motzena, eta gero dator egunan luzetzen hasi ez da. Adibidez, udaberreko loriak, tulipanak eta begarak, hoi aprobetxatuko dugu loretzeko. Orduan, hoi hilebeteka gertatzen da aldaketa da. Orduan, hilebete bakoitza bere sarrera egin hori esplikatuz, Antionekin duna da, marrazki handi bat, hilebete hortako lan nagusik esplikatzekuna, eta behar izatu duzela, irakurri behar da, ez da, adibidez, bere marrazki. Gero, normalian hilebete bakoitzak lau aste ditu, gutxi batzuk bost. Orduan, lauko eskema ditu. Lauko eskema da, lehenengo askian esplikatzen zer lan ingertian, baratza eta zer lan ingertian basuan, hilebete hortan, bai gehiagin, zer lantatu, zer hogarritu dira gero basoko lanak. Hemendikan 15 egunean, egongo dira frutarboletan ingertian lanak, eta lore baratzetan edo japunetan. Orduan, hilebetero errepikatuko den eskema da. Lehenengo astian izango dira baratza eta basua, hirugarrengoan izango dira frutarbolak eta japunean. Familia daude Euskal Herrian, ikasetzen kolokotikotik izikitan. Danak egin daude. Probintzika ordenatuta, ordenatutu lehenengo 3 elkarte daude izen eta zertifikazio ekologiko Europakoak hemen ematen dutenak, bada biharko Euskal elkartea, Iparrorian lan egiten duna, urrungoa da hemen 3 probintzitan lan egiten duna, eta bestia da Zepain, Nafarroa. Orduan, orden horretan, lehenengo dian Lapurdikoak, gero dian Nafarroa-berakoak, Zuberoakoak, gero eta. Orduan, probintzika eta herrika ordenatuta, zein nekazari ekologiko dauden Euskal Herri guzti. Eta dauna